Kaixo, Amaia Arroyo eta bideo honetan hitz egingo dugu gazteek erabiltzen dituzten aplikazioez eta tresna digitalez. Bueno, danak aipatzea oso zaila da eta bideoa oso luzea izango litzake, orduan baten batzuk aukeratu ditugu eta horiek landuko ditugu. Batzuk aipatu eta beste batzuetan sakondu eta pixkat proposamentxoren bat ere egitea. Hasteko, Snapchat. Egia da Snapchat azkenaldian ez dela inbeste erabiltzen, bai, alde batera utzi da, beste sare sozial batzuek indar gehiago hartu dutelako, baino erabiltzen jarraitzen da, bai, batez ere, selfieekin jolasteko eta bar. Ezagutzen ez dozuen entzat, Snapchat, normalean telefonoetan instalatzen den aplikazioa da, Androiderako eta iOS-erako dago, eta bideo selfieekin pixkat jolasteko tresna da. Orduan efektuak sartzen die, bai, eta jendeari bidaltzeko aukera dago. Ustez, bidaltzen dituzun mezu horiek, momentu edo segundu batzu ez irauten dute eta gero desagertu egiten die. Eta baliteke beste pertsonak pantaila irudi bat egitea, pantailazo deitzen den horietako bat, eta orduan abisatu egiten dut. Bai? Orduan, efektu nahiko barregarriak ditu eta gaztei asko gustatzen zaie eta aurrei ere, bai? Eta asko erabiltzen da horregatik, bai? Beste aipatu daiteken beste bat da Fortnite. Fortnite jolas bada, bideo joko bada eta funtsa da pertsona batzuk daudela eszenario batean, bai, 100 pertsona zehazki, eta bat bakarrik gera daiteke. Orduan, besteak hil egin behar dira. Ez dakit ikusita aukiko dozuen, baina Los Juegos del Hambre, pelikula, antzeko zerbait, hartzeko zerbait izango litzake argumentua, bai? Orduan, violentzian oinarritutako bideojoko bada, eta horrez gain, usten du jokalarien artean komunikazioa bideratzen. Da, chat bat dago, edo audioz hitz egin daiteke, zurekin batera online jolasten ari diren hoiekin. Orduan, harremanak sor daitezke, edo trukoak bilatu, edo konexioak, edo sinergiak, edo analakoa jokoan aurrera egiteko. Beste bat, aipatu daiteken beste bat da TikTok. TikTok berez, Txina jaio zen sare sozial antzeko bat da, bideo musikaletan, bideo selfie musikaletan oinarritutako aplikazio bat da, eta horren bidez egiten dena da, zure burua grabatu musika bat interpretatzen, edo dantzatzen, edo kantatzen, edo zerbait egiten, eta hori partekatu egiten da. Bai? Orduan, aukera dago sare sozialen antzera partekatzeko eta pixkat horre harremanak sortzeko. Beste bi aipatzekoak ditudanak oso ezagunak die eta asko erabiltzen die. Alde batetik da Instagram, bai, eta beste alde batetik da YouTube. Esango duzu, horrek aski ezagunak die, baina, baliteke norbaitek erabili ez izana edo gutxi ezagutzea, ez? Orduan, Instagram irudietan oinarritutako sare sozial bada, eta, finean irudiak like emateko bihotzarekin, ez Facebookeko me gusta horrekin, baizik eta bihotzarekin ematen dotzazu gustatu zaizula adierazteko, eta gero iruzkinak egin daitezke, komentarioak. Horrez gain, mezu pribatuak bidaltzeko aukera dago, eta jendea jarraitzeko. Ez da Facebooken bezala, hau da, nik jarraitzen bazaituzuk jarraitu behar nauzu, ez asimetrikoa izan daiteke harremana, baina, kontu batzuk pribatuak die, eta nik kontu horietako bat jarraitu nahi badut, onartu egin behar dit, bai? Eta kontu publikoak daude, hau da, edonor jarrai ditzaken kontuak. Orduan, pribatutasunaren arabera, kontuetako edukia ikus daiteke edo ez. Oso sare sozial sinplea da, berez, irudietan oinarritutakoa, baina, gaur egun komunikazio bisualak indar handia hartu du, eta orduan, barrakasta izugarrisa dauka, ez? Gainera, jende asko dago, eta, pixka da, gauza batek bestera eramaten du, ez? Eta gero dago YouTube. YouTube danok ezagutzen dugun sare sozial bada, ez? Edo ia gehixenok,
erabili ere nik uste dut erabiltzen dugula, ze gauza bat egiten ez dakigunean ere, agian YouTubera jotzen dugu eta bertan bilatzen dugu, ez? Nola egin, ez dakiz zer, nola egin patata tortilla, ez? Edo zer gauza. Orduan, YouTubek daukan errekorridoa handia da, urte asko ditu, eta berez da bideoak partekatzeko sare sozial bat, honetan ere laika eman aljako, edo bestela iruzkinak egin daitezke, arpidetzak ere egin daitezke, hau da nik kanal bat jarraitu dezaket eta kanal horrek zerbait jartzen duenean niri abiso bat edo jakinarazpen bat heltze jat. Eta, bideoak editatzeko aukera, oinarrizko aukera batzuk ere eskaintzen ditu norberan kanalean bideoak igotzerako orduan. Bideoak igotzean izan daitezke pribatuak, hau da, ez den inork ezin duena ikusi, ikusgaitzak, hau da, estekarekin bakarrik ikusteko aukera, eta publikoak, bai? Orduan, hor badaude aukera desberdinak, pribatutasun aukera desberdinak, baina, zerbait igotzen dugunean, egia da, YouTuberen unibertsuan sartzen dela, eta hor, gure kontrola galdu egiten dela, ez? Hauek die gutxi gora bera, gazten artean, arrakasta dituzten tresnak edo aplikazioak, badauden beste asko, baina, aipatzekoak horiek. Askotan, gure unibertsuak daude pixkat desberdinduta, ez? Bereak erabiltzen dute gauza bat, guk ez, bilatu behar ditugu sinergiak, ez? Eta horretarako egia da aplikazioak ezagutu egin behar ditugula, lehenengo pausoa hori da, bai irakasle moduan, bai guraso moduan, eta gero, pentsatu modu didaktiko batean, irakasleen kasuan, noski. Orduan, ekarri dotzuet bi adibide. Alde batetik Instagramena eta beste batetik YouTuberena. Iruditzen zaidalako gehien erabiltzen dien bi sare sozialak diela, edo bi aplikazioak direla. Orduan, Instagramen kasuan, Instagramek daukan irudibankua itzela da, eta asko publikoak die, esan nahi dute, kontua publikoa da, publikoak die argazkiak. Ondo dago egilearen aitortza egitea, baina beste barik. Orduan, proposamen bat izango litzake adibidez, matematikarako baliatzea. Matematikan egin daiteke, geometria lantzeko adibidez, eskatu lantzen ari garen poligonoei buruz edo danadalakoari buruzko irudiak bilatzea errealitatean, ez? Egin ditzakete beraiek atare argazkiak eta igo, traola bat ezarrita, adostuta, edo bestela Instagramen bilatu, nahi dutena. Baina azken finean da traola horren atzean argazkiak bilatzea guk gelan lantzen dugun kontzeptu hori islatzeko. Orduan, banku bat sortuko litzake, traola horren atzean, eta bukaeran agian bakoitzak egin beharko luke collage bat, traola horren atzean dauden irudi guztietatik batzuk aukeratuta, eta azaldu egin beharko luke, zergatik aukeratu duen, eta ze kontzeptu ikusten duen, edo ze figura, edo danalakoa, irudi bakoitzaren atzean, ez? Hori izan daiteke ideia bat. Eta YouTuberen kasuan, asko errazagoa da, nik uste edozer gai, lantzen dugun edozer gai, dela, aproposa bideo bat sortzeko, ez? Esan beharrean, edo aurkezpen bat, edo idazlan bat, edo lan bat, esaten dugun bezala, lana, ez? Esaten dugunean beti idatzian pentsatzen dugu, baina hori komunikazio digitalera pasatuta, izan daiteke bideo bat, ez? Orduan, hor, taldeka jartzen baditugu bideo bat sortzen, motivazioaz aparte, hori beste gauza bada, talde lana sustatzeko tresna bat izan daiteke, YouTubera doan gauza batean, implikazio maila handiagoa izan daitekelako, eta, taldean hartzen diren erabakietan agian parte gehiago hartzen dutelako, edo nahi dutelako zerbait egin, ez? Edo, motivazio horrek eta implikazio horrek beste gauza batzuk dominoeran ekar ditzake. Eta horrez gain, komunikazio digitalaren lantzen da, hori ere interesgarria da ebiz hizkuntzetan, ez? Ez bakarrik hizkuntzak lantzea idatziz edo ahoz, baizik eta beste formatu batzuetan. Eta amaitzeko, euskeraz egiten badugu, sarean daukagun euskarazko edukia, ekarpen bat egiten dugu hortan, eta sarean euskararen presentzia handitzeko lana egiten dugu, ez? Orduan, zentzu horretan, nik uste YouTube oso erakargarria izan daitekeela
proposamen didaktiko bat egiteko orduan, eta amaierako produktu gisa bideo bat eskatzea beti aukera polita da, ez? Orduan, hori izan da bideo honetan aipatu nahi nizuena, alde batetik, erreferentzia batzuk eman, Snapchat, TikTok, Fortnite, nahiko ezagunak dienak, eta gero sakondu pixkat Instagramen eta YouTubeen pare bat ideia didaktiko emanez. Espero dut baliagarria izatea, eta hemendik aurrera zuen inspirazioa martxan jartzeko gonbitea ematen dutzuet. Animo!